estatuan zentralizazio prozesu nabarmen bat hasira. Zentralizazio prozesua hezkuntzaren alorrea lonzerekin. Zentralizazioa baita ere osasungintzan kopagoa behartuz. Zentralizazioa administrazioa nolakoa izan barduen duen esanez. Zentralizazioa reforma fiskalarekin eta zentralizazioa ere bai udal erreformarekin. Badakigu beraz geroz eta zailagoa izango dugula, geroz eta zailagoa izango dugula gure politikak erabakitzea. Madridetik inposatu nahi direlako, eta are gehiago, bestelako eredu bat eraiki nahi dugunak, Madrideko erabakiaren aurka topatu beharko dugula. Horregatik, hankasartze bat iruditzen zaigu, hain zuzen ere, zentralizazio prozesu hori erabaki denean, PNB bezalako alderdi bat, etengabe Madride, Madride begira egotea. Ezinezkoa dara Madride begira egotea, eta Madridek inpostatzen duten neurri hoiei aurregin nahi izatea, egungoa bakarrik defendatuz. Beraz, errepikatzen dugu, Madridek erabaki hoiek hartu duenean, ezin dugu, ezin dugu, jadanik gure udaletxetan ere zer egin behar dugu Madridetik erabaki denean, akats larria da konbenio da kontzertuaren defensa utxean gelditzea. Ez, Euskal Herriak buru jabetza behar du, eta penu beri esaten diogu egungoaren defensa baino, harik eta buru jabetza harik eta praktikoa behar ditugula. Lonze Euskal Herrian ez aplikatzeko kopagoa ez aplikatzeko, udal erreforma ez aplikatzeko eta herri honek nahi dituen erabakiak egiteko. Euskal Herria eraikitzeko eta bestalde beste best, jendarte eredu bat eraikitzeko.